Herriberrin obraak iritsi dira eta horrek zuzenkera egiten gaitu, beraz, Herriberriko jutik gure lehenengo lana izan da herriko gazteak kontzientziatzea, atxeteak dakartzan kalteetaz, bigarrenik erdialde mailan inguruko herriko gazteekin hainbat borroka abiatu ditugu atxetearen aurka, adibidez aurreko bekainan, egun oso bat antolatu genuen atxetearen aurka, manifestazio eta kontzertu batekin bokatu zena, eta mugituk ere duela gutxi atxetearen aurkako martxak antolatu zituen hemen, eta gazte mugimendutik ere ekarpenak egiten saiatu ginen. Lautadan izango duen eragina ez, handia da, zeren Lautada herri txikiz osatuta dago, eta proiektu handi batek herri txikiei egingo dion kaltea ba besteio baino handiago da izango da, ez? Ba, adibidez, nire herria Lurruma dela, ba herria ta mendia daude oso gertu eta proiektua berez doa herria eta mendiaren tartean, ez? Han egingo den zuloa 23 metrokoa da. Orduan laurogei biztanleko herri batentzat ba holako zulo bat izatea mendia eta herriaren tartean, ba, eragina handia da. Lehenik atxetearen proiektua amalurraren kontra doan proiektu txikitzaile bat da, bestetik inposizio hutsa dela pentsatzen dugu, Espainiar Estatuak inposatzen digun zerbait delako, eta guk honetan ez dugu inolako erabakimenik eta zuzenkera egiten digunez zerbaitenez uste dugu izan beharko genukela erabakitzeko edo bozkatzeko almenik. Bestetik elite batzuen mesedetan egiten da, obrekin eta eraikuntzekin gutxi batzuen poltsikoak betetzen dira eta bertako langileak prekarietatera kondenatzen dituzte. Bestetik gaur egungo tren geltokiak galdu egingo dira eta abandonatutak erituko dira, trena abiadura handia lortzeko soilik hirigunetan geldituko delako eta gaur egungo erdialdeko herriek haien tren geltokiak galduko dituzte eta honek gurea bezalako eskualdeak bigarren mailakora izatera kondenatzen gaitu, burujabetza eta buruaskitasuna beharrean dependentzia sortzen duelako eta berez gure bezalako eskualdeak bigarren mailakoak izatera kondenatzen ditu. Gu beti izan dugu ez gaudela trenaren kontra, osea, gu trenaren alde gaude, baina tren sozial baten adibidez. Hau da, Lautadan daukagun egoera, ba, herri txikiak izan da eta geroz eta jende gutxiago bizi dela herrietan. Orduan, holako proiektu batekin, herrien hain hurbil pasan, herritatik hain hurbil pasata, eta herrien arteko konexioa edo bermatzen ez duen proiektu bat, egoera hori kaltetu egingo du, ez? Gazteak egotea garrantzitsua da, zeren proiektu hau etorkizunerako proiektu bat delako, gu paretuko duguna, gu jasango dituguna kalte gehienak, obrak eta ondorengo, bueno, hipotekatuko gaituena eta ingurumena txikituko duena. Orduan gazteok izan behar gara lehen lerroan egon behar garenak, gainera gure kasuan, Lautadaren kasuan, oraindik ez dago obrarik, orduan hau da momentua honi aurre egiteko, ez? Aurreko borrokek erakusten duten bezala, Leitzaraneko autobideak, Lemoizeko zentral nuklearra eta bar, erakusten dute antolatzen bagara edo zer lortzeko gai garela, eta gogoratu behar dugu Euskal Herria, lau zentral nuklearren eraikuntza geldiarazi dituen herria dela, eta horregatik gazteok lehen lerroan egon behar gara, gure oraina eta etorkizuna delako jokoan dagoena, eta erdialdean duintasunez bizitzea delako jokoan dagoena.